Bengoetxeak luze atera du. Abelen errestoa ona, zazpira. Ez du gozatu, Oñatzek. Abelek bai. Bikain Oñatz. Etxo, hauko zulo duzten, Ez. Oaine Orain postetik sartu eta zazpira. Utxe egin du. Indarka denai pelota guzti eta ez da garritzeko aldibe pelota batek jutea. Abel, hori gaizkizteo, kostikoka pelota botatzea, iez aizolakoa. Ez pilota ez. Ez pelota ez. Pilota ez, artekariren bati ies egindako zerbaitzen. Inguru samarrean ibili behar izan du gainera eta 6 eta 10. Hemen duzu Oñatzen azken ezkerkada hori. Benetan gorputz eta harima jo behar eta baizik eta behin utxe egitea ez da harritzekoa. Saskira doa Abel. Gaur Euskal Herrian ez ezik, Euskal Herritik kanpora ere leku askotan ditugu pilotazaleak partida honi begirik kendu ere egin gabe. Esate baterako badakit Bartzelonako Euskal Etxean, Moncada plazetako Euskal Etxe hartan talde bikaina bildu dela gazteak nagusi. Goraintziak denei, Kalifornian Txinon handira, Michel Pla, Joanes Moxo, Seinan Gaztelu berri, Mike Bidart, Monik Bereterretx, Janet Bikari, Aida Jonberriz, Boixin, Jose Mari Artiatx, Lino Zabala, Australiatik ere begira daudela badakit, denontzat goraintziak. Sakeak 6, erreferak 10, Barriolaren sakea. Indarra hundian, ezker orman ongi irten zaio eta erresto zoragarria. Aurrera egin eta Ormabikoa. Ez da, aprobetxatu baino, leku txarre alare. Ordu aukera Abelek. Ongi gurutzatuz, eutsi Bengoetxeak. Hori ere eraman, Abel! Zoragarri Oñatz. Arri dutan etxauek, Aurrera egin du, jokaldia, Abelek zabalean, Bengoetxeak atzera eta buruzkan. Izugarri jokatzen ari da Bengoetxea. Izugarri, golpez motxagoa dela, baina baditu beste arma batzuk. Leitzaren kontra baliatu zituenak. Aimar Olaizolaren kontra geroxeago. Asier Olaizolaren kontra ere bai. Eta orain Abel Barriola estu eta larri hartu du. 11-6 Lanerdietan 122 pilotaka da. Berriz ere etenaldi eskatu dute gorriek iragarkietaragoaz. Lanerdietan 11-6 aurretik, Bengoetxea 6garrena, dagoeneko 3 etenaldi egin ditu Abel Barriolak. Bengoetxea. Gainean Larri, Ormabikoa eta horrez dago zer eginik. 12-6 eta izugarri jokatzen ari da gaztea. Asko gaitzeko partida jokatzen ari da. Bengoetxea 6garrena. Lehen ere txapeldun bikainak eman izan ditu. Bengoetxea eta arraza honek. Eta Oñatzek beretzat aurrez ere ona izan zitekeela. Uste zuen urte honetan 2008an buruz buruko txapela nork pentsatu behar zuen
beste inor baino hurbilago du. Sakeak 12, errestuak 6. Hermano Vélez. Sotamano biak ere, Bengoetxea berriz. Arriola. Sotamano bat bestearen atzetik biak. Ormabikoa txapara joan zaio Abeli. Hor zabaletik. Aukera txarra ez zuen. Egin duen lehenbiziko Ormabikoa izan da, espezialista handia da horretan ere. Baina txapara joan zaio lehenbiziko tantoetan. Goian galdutakoak Mordoska. Oraingo hau erasoan galdua, denera 6 ditu galduak, baztertu zaion ura, gora joan dako 4, eta azkeneko hau erasoan. Xavier, eta hemen leno ikusi dituzue txapeldun izan dago Gospetxuak, eta Gartziarino, eta Atanilo, eta Arriaran, eta hemen ditut, eta ni hauen gana hurbildu naiz, ulertzen hain erraza estena, ea zuek argitzen dira zuen. Gaztean nagusi da. Bai, baina hau ez da nobea, handia, lehenguen bezan gendun, finala beti dala desberdine. Eta gaur da final bat, eta diru dago alde batera, eta partidu dago ez taldera. Zegaitik, bate dago asko jogatzen da bestie ez. Eta orduen, ze pasatzen da? Kastie, hobeto gabil, urduri dago bestie, eta de momento bentzet irabazten. Danilo, ze zaila izango den olako partidu bat jogatzea zuk badakizu ondo, baina igertzen zaio Abeli, hau partidu zail badala. Abeli pasatzen zerra izan badaizu. Ondo bastante joko tantutan, egin ezin. Pelota txarra jo asko, baina bestie dana buena idizo, eta geho pixke sartzen nahi de, beha mendeu iule deu. Haida pasatzen, gutxi pentsatzen zerena. Horrek berie deu, partidu txarra izango gelditzen Abeli. Oraingo ikaragarri egin dio, eskerrik asko. Hai, zeuei. Benetan izugarria izan da Bengoetxeak eraman duen pilota hori. Lehenbizikoan jo eta altxa, Josean. A ber, lehenbizikon izan da, baina harrigarri izan dut, bai. Hemen dejada berta iteziok. Bai, garbi. Izan da, bai, Garbi. Lehenbizikoan garbi. Luzatu galanta emanaz gorputzari. Eta altxa gainera. Eta oain hemen bi aukera onak izan dizkik. Abelek pasatzeko pelota o emateko jokaldi hendik eta gutxitan galtzen dipa. Beti izateio artistala eta jokaldi nola itetion da gaur. Oain atzenen bitatik bi gaizkiat ez daizkiok, Ze izatean. Eta aldageletan, alda Barriola. Abel ikeragarri jokatzen. Abel ez, Bengoetxea. Gero mutilonek bultza iten di beti izateuna. Errestatu bikain, Sotamanoz, da nik uste be balentik eta balintea eta gogorra, eta be balenti horrek kontra jo ikiatut, egin uste, beti aurreak gaitu baitu. Eta Abele ikiatuta zebile gaur. Abelei ezerretzaio gaundu bateak gaur, tanto Atanilo esan dik, aukera izan dio. Normalen errezik jauna eta errez bukatzeuna gaur ezerretzaio gatea, tanto eke asko kostatzen zaiok. Eta geho kontraio eman bertzaiok, be balorea. Kontraioa Bengoetxea asko, ikeragarri jokatzen nahi dek. Arrituta natxo. Bengoetxearen erakustaldia aparta benetan. Trempu honean da. Leitzar gaztea. Hasieratik dituenak ematera irten da. Arriskuak hartu dituenetan ere gauza irteten ari zaizkio. Arriolari ez bezala. Eta horrein dirua doblean, baina beste aldera. 1.700 dira goiti, baina 500.000 da diru erreala. Beraz, partidua bezala dirua ere ikeratuta dago. Era bat iraulita. Bengoetxea 6. Hor dituzue zatikatutako irudi horretan bi protagonistak, bi leitzarrak.